Nire gauza favoritonetarikue bizitzan, da lotzar hastien maite dodan jentie. Tornu hasiko naz, Iker Lauroak. Ze ondo. Gehiago lotxarazi. Gu joan ginen jiran Mexikora, bigarren aldiz joan ginenean, eta esan hotzen Ikerri, baina Mexikon gauzela, bigarren aldiz edala, zaitik ez dugu hartzen oporralditxo bat, 3 bat egun Cancunen, ezta, aprobetxatzeko jo dugun dana, eta ja hemen gauzela. Perfecto, oso ondo, ederto, zoragarri. Eltzen gara Cancunera, Isla Mujeresera, gure maletekin, eta hostal aurrien, persona talde bat ondartza boleira jolasten. Eta Iker eta Aitor. Ondartza bole, jolastu diogu, ondartza bole. Bale. Jesartzen ni hor zain, haure jolasteko ondartza bole, eta lehengo pasien, literalmente lehengo pasien Iker gehien dau. Zu, salto, paralelo, lurrarekiko, eta pum. Da nila esan egan, ostras. Iker ez da inoiz kejatzen. Altzausan, amaitu ban partidue, galdue bien, claro. Asko gatik. Asko gatik. Eta etorri ziren. Eta nila neuen pentsatzen, nila neuen adi, ze golpea hundi sartu ban. Da etorri Iker eskin atxora eta min hartuet. Eta nila, bale, geratu, ze Ikerek esateko min hartuet, zaietzak apurtu dauz, fijo, da beste danen, Izaro, que exagerada, ez que exagerada bat, apurtuko baban zaietza ezingo santente egon. Eta Iker, ni alna gontente, ondo nago? Ondo nago. Baina, klaro, asuntu da, Iker ez da inoiz kejatzen. Iker gustatzen jakoz kolonoskopiak eta 12 orduko hegaldiak. Kolonoskopia, bueno, bi egun arte ditu alako jailan, dana saldu. Dana saldu. Claro, eta horrenek izan den, ostras, baina, ez ondo nago, bale. Horrengo guenien junginen Isla Mujereseri buelta emotera bizikletan. Bizikleta errobera pintxau batzukin, eta asfaltoa nahiko irregularra, eta arbolen sustraiak urten da asfaltotik, eta bueno, eta hor zoien Iker. Eta heldu ginen ondartza paradisiako batera, eta gauz ondartzan, nik enabaen beti jentena ez, txapuzoia, triketik. Eta gero nik hobetu nahi jendo dana, dala ama/sorosle lana. Urte nintzen horra, eta... Aitor onutza! Horra esko kubritzen dago onutza! Eneko hori hotelana da! Zartu barrura, hori hotelana da! Iratxe, tubu kanpora. Tubu epini kanpora. Onda Iker? Han ikusteot. Han. Dike baten kontra. Arrezifea holan diketik igotzen. Olatu txiki batzuk eta Iker. Saiatzen zan urtetzen, baina, garo, esku hau ez iban erabili. Horan zegin bueltakata ni. Ezin da izen. Eta ni, Iker, ondo? Eta Ikerrek, ondo? Ondo? Zanoten, iratxe meze, junda atara Iker hortik. Eta iratxe, ez da ondo da hola. Triple carpado lateral. Atara naben Iker handik, bizkardana odolez. Eta nik zaten nahen, ama Iker, nahi oso jun medikure benetan. Badeko gule seguro mediko bat, eta ez da arazorik medikure juteko. Ondo nago. Bueltatzen ga Donostire, eta ja Donostin gauzela, esaten da Ikerrek. Ostras, igual... Igual medikure joengo naz. Joen zan medikure, heldu jakun gero WhatsApp bat, eta asmatu, 3 saietz apurtu, eta fisura bat. Eta beste alde batetik deko beste anekdota bat lotxarazteko maite dodan beste persona bat. Dala nere Andres Aleietan iaizti. Izena bizendekin hori. Eta, bueno, kontu da, berareko nik esatutena anaia arreba txikien sindromea. Dala felicidade neurrigabeko inkonstiente bat. Dala, ostras, te fegi hurrango hastien entregau biot. Izaro, ostras, ez naben entregau matrikulako horrixe. Izaro. Eta holan, beti. Baina, badeko bere alde ona, dala Feliziana badala oso osorik. Eta egun baten entorrean etxera, eta esatuzte, boa Izaro, tipo batek egin dozku, patitoana. Patitoana. Gabazan, afaltzetik urten zian, eta urtenga, eta justo kotxe bat gura hurrian, eta hasi jaku. Eta justo buelta emon bikendun rotondari urtetzeko leku berdinetik. Eta orduan, heldu gara berriro bere gana, eta egin dozku berriro. Eta ni,
Aha. Eta zer egin dozue? Alako baten konturetu patitoan hain dozkule eta guk egin dutzugu bai, holan. Eta ni pentsatzen nerea, piztu argixek. Argixek, kotxeko argixek. Baina, klaro, gero etorri zan karma, egin inun ni ezagun eta hain munduak lotzarazten hau ni. Eta kontaukotzuet nire lotzaren anekdotarik altuena. Da egon nintzen. Oindala ez asko, ginekologoan. Postura superduin baten. Zebilen ginekologa bere espeolologa lanak egiten. Eta azten die galderak. Izaro izena dekozu? Bai. Eta nun bizi zara bai, Izaro? Donostin, isiltasuna. Ono. Baina... Izaro zara? Bai. Enizun aurpegia jartzen!